Atzo nire esaten nion, Ane, orain momentu enten, Zuraita eta nik Tokion egon marginan jokuetarako, eta zu Donostin Izeba eta Osabekin, Lehengusuekin, Amonekin, eta bitu nolan gauza, azkenean denak gaudela hemen, ez daukagula konpetiziorik. Etapa berri batean hasi gera, eta familiak asko erakartzen gaitu, eta familiakin egoteko gogo handia geneukan, eta urte asko zeon egon ondoren, azkenean erabaki genuen honea bueltatzea, eta Tokioko azken urte berri hau, prestakuntza hemendikan egitea, gure base hau izango da, eta hemendikan mugituko gera. Ideia da hemen baian entrenatzea, gimnasioa atletikon, eta po aprobetxatzea, Udazkenetik aurrera edo Ereñozura ere garai batean joaten nintzen bezala, ara joan da Urlasaiak eta ate batzuekin, eta baita ere San Miguel pixkanaka joango naiz rutina berria ontara itea, baino dudarik ez dago kotxean kilometro asko sartu beharko ditudala. Eta nola ez, Seora ere joan etorriak egongo dira, urte olimpikoa izatean Tokion entrenamenduak izango dira, urte olimpikoa asko bidaiatu behar den urtea da, eta kostatu zen uztailako 2020tik Toki hori borratzea, baina borratutakoan segituan, datorren urteko egutegian markatu dugu eta buru belarri, ametsa hor jarrita. Zeon pasatako urteak nire karrera deportiboan nire urtzako beharrezko urteak izan dira, eta oso urte politak izan dira. Piraguista bezala hemen formatu nintzen, baina gero goi maila horri han eutsi nion. Hemen ez dauzkagu, han dauzkagun egoera, ainonak, baldintza deportibo ainonak. Zeon kanala etxetik 5 minututara daukat, gimnasioa ere, dena hortxe bertan daukat, eta entrenatzeko baldintzak oso onak izan dira. Pentsatzen dut, ona etortzearen erabakia ere, nire progresio deportiboantzako ere ona izango dela. Itsasoan paleatzeak aldea on asko ditu, Seoko erosotasun hortatik ateratzea, konfort hortatik ateratzea nik uste dut ere gauza berriak estimulatzen dizkitela. Nire hastapenetara bueltatzen naiz. Hemen nago eta ia piragoa ateratzen duten bakoitzean, hemen dagoen giroan, etortzen zaizkitela duela urte askotako oroitzapenak. Genukan talde giroa hori izan zela nik uste dut engantxatu ninduen lehenengo gauza, eta giro hori mantentzen da. Eta gozada bada, honea etorri eta egunero giro hori ikustea, gaina adin desberdin duen pertsonetan. Hemen proiektu oso aurreratu badago, Zubietan kanal bat egiteko, eta nire desio handiena da, erretiratzen naizenean, hor entrenatzen egotea. Ez dut erretiratu nahi, bertan entrenatu gabe.